Mendiz eta haranez, basoz eta larrez jositako ingurune privilegiatu batean bizi gara. Ibaiek eta intzirek bustia eta itsasoak laztandua. Naturarekin, urtaroen aldaketekin eta bizizikloarekin oso lotura estua duen herri bateko parte gara. Oso gustuko dugu gure ingurunea, gure tradizioak eta gure bizimodua zaintzea. Oso gustuko dugu geure burua eta gainerakoak zaintzea. Agian horrexegatik, guretzat elikadura da ongizatearen ardatz nagusietako bat. Bertako larreetan bazkaltzen duten ardilatxek eta beia ziendek mantentzen dute gure paisaia berdea. Baserrietan, modu tradizionalean jarraitzen dute animaliak azten. Eta kostaldean, itsaso zoragarriak eskaintzen dizkigun baliabideak baliatzen dira. Itsasoa gure historiaren parte da, gure herriaren nortasunaren parte da. Asko zor diogu itsasoari, eta gehiegi ustia ez dadin zaintzen dugu. Denboraren poderioz, produkzio moduetan hobekuntza teknologikoak ezarri ditugun arren, gure produktuek antzinakoen gisakoak izaten jarraitzen dute. Lehen gairik onenak lortzen saiatzen gara, gure gastronomia estimatua osatzen duten elikagaiak prestatze aldera. Horretarako, egoera ezin hobean mantendu behar dugu guztiok partekatzen dugun ingurumena. Baserrietako baratzeak dira gure dietako funtsezko elikagai osasungarrien garrantzia handiko sorburu. Izatez, produktuen kalitatea eta zaporea lehenesten duten baratze jasangarriak dira. Produktu askok are balio erantsi handiagoa dute, laborantza biologikoaren edo ekologikoaren metodoak erabiltzen diren neurrian. Euskadiko hegoaldean guztiz aldatzen da paisaia. Eta zerealen edo pataten labore lursailen artean, urre likido miragarria ekoizteko aukera ematen diguten olibondo ikusgarriak topa ditzakegu. Mahastiek egunen joan etorriarekin hartzen dituzten tonalitateek guztiz alaitzen dute paisaia, eta mokofin handienen gozagarri den ardoa eskaintzen dute. Lehen gai apartak, zainduak eta muturreraino mimatuak abia puntu izanik, gastronomia berezia eta aberatsa lortu dugu. Kalitate handiko askotariko produktu osasungarriak eta jasangarriak erabiltzen dituena. Gure gastronomia mundu osoan ezagutzen ari den heinean, are preziatuagoa da. Gure zigiluaren identifikazio etiketek kalitate araudi zorrotzak betearaztea eskatzen dute. Hartara, produktu bakoitzaren kalitatea, elikadura segurtasuna eta jatorria bermatzen dute. Eta bizirik mantentzen dute produktu bakoitzaren benetako nortasuna. Horrela, berma dezakegu kalitate handiko elikagai osasungarriak eta jasangarriak direla. Kalitate goreneko elikagaiak, Eusko Label bereizgarria dutenak eta Euskadiko jatorriko eta kalitateko bestelako bereizgarriak dituztenak. Bikaintasuna gure mailan.